Amamak bordautako izarak hartu dituzu? Eta toaiak? Bakarrik fango zara? Aitzak erungo zau furgonetan. Ama, bale. Bueno, kaja hau behintzat erueizu. Ez ama. Ez noiala Filipinetara bizitzera. Datorren astean etorriko naiz baskaltzera. Eta orduan jango ditugu gaietak. Ala, venga. Venga. Zain ju. Bai. Agur. Agur aita. Agur. Detxuko tzuet. Bale, agur, eskerrik asko. Amaitzeragoaz eta gure gaurko agurra Ines Osinagaren eskutik. Dena aldatzen da. Aldatzen da azalekoa, mina ere aldatzen da. Aldatzen da pentsaera mundua. Zure historioi esker, Zure denon historia. historioi esker, Zure historioi esker, denon denon historia. historia. Zure historioi esker, denon historia. Zure historioi esker, denon historia.